Irun eta Hondarri eta Hendaian denakoak dire, gerenak edo bizi direnak, Hondarri bitarrak ere aski ongi dakigu nuen bizi garen. Bidasoako bi aldeetan, muga bat dagoela ere badakigu. Badakigu ere, muga hori nahiko permeabla izan dela beti, eta pasatu direla gerra edo konflikto guztietan pasa dira jendeak goraka beheraka, eta azken batean badakigu gure herriak pasatzeko lekuak dirala. Konturatzen gara, jende izugarrik ez dakila bat ere zein zaila den Afrikar batentzat, demagun, zubi hori zeharkatzea. Guretzat ez. Batez ere larru txuria ez daukanak zaila dauka zubi horiek pasatzea. Irungo harrera sareak kezkatua dago. Gero eta jende gehiago azaltzen zaie, Baionara, gero Parisera iristeko bidean bila. Guk laguntzen ditugu eta Irunek ere bai. Orduan, korrikak zer ematen digu modu bat, bide hori egiteko. Bide horren puska bat egiteko hemengo biztanlearekin batera. Beraz, Afrikar batzuk horrela pasatuko dira. Guk lagunduko dugu Hendaiatik daukaten bidea, guk Bidasoa Torkilikin elkartekoek, egunero egiten dugun bezala, baina egia da gaur jende gehiago pasako da. Korrika atzetik nago blokatuta, beraz posible balin baduzu harrera egin edo segurtatu irikitzen dela gela eta gero heltzen garenean liberatzen zaituztet. Mila esker.
Euskal Herri libre batean bizi nahi dugula, eta Euskal Herri libre honetan ez dugula mugarik, inor ez dela ilegala, eta beraz genituen migrante edo errefuxiatu gehienak lagundu ditugu pasatzen, eta modu seguruan iristea Baionan. Orain ikusi beharko dugu ea denak ondo iristen garen Baionan, eta Baionan egingo dugu agurra, eta haiek albezain ondo segitzea haien bidean, eta nahi duten herriraino iristeko lagunduko ditugu. Bere helmugara iristen lagundu ditut pila. Muga pasatzen ezain beste, eta hau etxez estatuak debekatzen digu hori egitea, bera saiatzen dugula legea errespetatzen, baina legala daukagu endaiatik aurrera lortzen ditugun edo ikusten ditugun pertsona guzti horiek laguntzeko aukera daukagula. Beraz, modu librean, egunerotasunean ikusten ditugunean, hartzen ditugu eta laguntzen ditugu gutxienez ondoko etapa arte, gehienetan Baiona arte iristen. Arazo batzuk izan ditugu, ni 3 aldiz izan naiz atxilotua, baina hori pasa eta libre eta kargurik gabe. Baina da beldurra eta presioa sartzeko, baina ez dugu amorre emango eta guk segitu beharko dugu. Ce que j'ai trouvé dans la journée là, c'est ce que j'ai pensé en journée là. Bon, on est bien passé, il n'y a rien, bon, il n'y a rien. Vous avez fait tout possiblement qu'on est passé, bon, on n'est pas vu, on a vu rien, on est bien rentré. Tu es contente? Oui, je suis trop content même. Je suis content, merci, merci. Gracias. Eta pentsatzen dugu gu Euskaldun gisa, abertzale gisa, ez da mugarik ez da Santiago zubi hortan. Eta beraz, baliatzen dugu egun hori egiteko zein den gure egia, eta gure egia da Euskararen egia, ajera egi bat ere da. Eta beraz hori janez, hori pentsatuz eta hori defendituz, lagun batzu lagundu ditugu, ez da? Bere haien bizia aukeratzeko eta seguritatean ere mugitzeko nahi duten gisan. Hori guretzat oso garrantzitsua da, azpimarratzea zein den gure egia eta zenolako askatasunean ere bizitzen algira. Gaurko egoeran konturatzen gira, Europa mailan eta frantses estatu mailan zenolako immigrazio lege arrazistak eta xenofoboak diren. Eta hori gu onartezinak dira gurekiko, eta hori karrikan errepikatzen dugu, honen aurka garela, eta baina ere pentsatzen dugu ekintzak batzuk egin behar direla eta hitzetatik ekintzetara. Eta gaurkoan hori erakutsi dugu, eta gainera 36 lagunekin lortu dugu hori gauzatzen eta momentu hori elkarrekin bizitzen herri bezala.